Azaroan 23tik abenduaren 3ra Euskadiztunak aktibatu nahi ditugu. Euskara ulertzen dugun guztiok bat egin dezakegu Euskaraldiarekin. Euskaltzalen topagunetik parte hartzera animatu nahi zaituztegu. Euskara erabiltzea da kontua, bakoitzak dakiena, nahi eta alduen neurrian egitea. Azkue Fundazioak Euskaraldian parte hartuko du. Beraz, gogoratu, aukeratu 11 egunetarako zein izango den zure rola eta eman izena. Hizkuntza ohiturak aldatzea posible da, eta hori da Euskaraldiak aurtengo 11 egun euskaraz ariketa sozialean proposatu diguna. Ekiko kideok bat egitea erabaki dugu. Zenbat eta gehiago izan, hobe. Guk uste baino jende gehiagok daki euskaraz. Ausartzea da kontua. Ausartzea ulertzen dugula adieraztera. Eta ausartzea ulertzen duen orori euskaraz egitera. Ikastolen elkarteak hartu du konpromisoa. Zatoz zure. Euskaraz egiteko aukera barriak emungo duzkuz Euskaraldiak. Mendebalde kultura elkartean parte hartu gura dugu eta hau bizi dobelarri prest izan aukeratu dugu. Ia danoka parte hartzen dugu. Euskararen etxeko kideok Euskaraldiarekin bat. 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 Euskaraldiari babesa eskaini eta euskal hiztunen aktibazioan eragiteko gure konpromisoa agertu nahi dugu gaur hemen. Hizkuntza ohiturak aldatzeko grina adierazteko plazara atara gara Euskararen etxean lan egiten dugun elkarteak eta erakundetako kideok. Gaur hemen batugarenok honako elkarte eta erakundetakoak gara. Euskal Herriko Ikastolen elkartea, Euskaltzaren topagunea, Mendebalde Kultura elkartea, Euskal Kulturgileen kidegoa eta Azkue Fundazioa. Dakizuenez, dagoeneko martxan dago Euskaraldian izena emateko epea, eta euskara ulertu edo hitz egiteko gai denari dei egin nahi diogu Euskaraldian parte har dezan. 11 egunez, aho bizi edo belarri prest izateko aukera izango dugu, eta ariketa sozial honetara biltzeko deia egin gura diogu jendarteari. Euskararen erabileran eragiteko gogoz eman dugu izena Euskaraldian. Gaur hemen bildu garenok argi daukagu hizkuntza ohiturak aldatzeko proposamen ezin hobea egiten dugula 11 egun euskaraz ariketa sozialak. Belarri prest zein aho biziak behar dira horretarako eta oraindik hilabete daukagu izena ematen jarraitzeko. Hartu dugu gure konpromisoa. Azaroaren 23tik abenduaren 3ra bitarte, Belarri prest eta aho bizien etxea izango da Euskararen etxea. Internetez, euskaraldia.eus atarian eman daiteke izena. Horrez gain, jakin, izena emateko aukera dagoela gurean ere, Euskararen etxean. Egunerokotasunean euskaraz eta euskararen alde lanean ari garenok, Euskaraldiarekin bat egin dugu. Euskaraz ulertzeko gai garenak gero eta gehiago gara, baita euskaraz hitz egiteko gaitasuna dugunak ere. Beraz, hauxe da unea, ez dago aitzakiarik, eman izena eta Euskaraldian elkartuko gara. Gure babesa adierazteko, Euskararen etxearen aurrealdean Euskaraldia iragartzen duen ikurra jarri nahi izan dugu. Ondo. Ondo. Eberto.